Txalapartaren abaroan Josean Artze hil ondorengo liburua da, eta artistaren dimensio guztiak hartzen dituena: tradizioa, poesia, estetika eta espiritualtasuna. Irakurleak bertan topatuko du hartzerik poliedrikoena. Gogoratu nahiko nuke Josean eta Jesus Artzek, anaiek, 60. hamarkadan egin zuten lan handia musika tresna hau berreskuratzeko, eguneratzeko eta zabaltzeko. Beraiek izan ziren lehenak txalapartaren balio simbolikoaz jabetu eta Euskal Herriko eszenatoki guztietara eraman zutenak. Geroztik, urteak eta hamarkadak igaro dira, baina liburu hau esan daiteke lan guztiaren osagarri ere badala. Irakurleak eskuartean hartzen duenean, akaso konturatuko da zenbat esalditan, hutsuneak daudela, puntuazio marka zalantzazkoak edo maketazio akatsak diruditenak. Hartzek utzi bezala argitaratu nahi izan dugun, bere azkenengo egunera arte eutsi ziolako proiektu honi, eta originalagoa eta egiazkoagoa iruditu zaigulako bere horretan argitaratzea. Ezin da esan amaitu gabeko liburu badanik. Gure ustez, amaierarik ez duen liburu bada.